Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Bakatoz, beste behin Bizkaia irratiaren sintonian badakizu Eusko ikaskuntzak bideratutako minutu honetara. Eta gainera gaur hitzordu garrantzitsu bat daukagu. Sinposiuma badator. Eza ez lehenengoz, ez eta azkenengoz be. Aurtengoa 14. da. Zezellaren, otsailaren 17 eta 18 ipiniko dugu hitzordua Bilbon. Eta zeren jiran berba egiteko, hoxe da izenburua. Bilbotarrak historian barrena 1310, 2010, Maria Diaz de Haroren garaitik gaur egun arte. Eta gure gaurko konbidatuaren aurkezpena egitea ez bape erreza. Beste esango dugu Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea dela. Simposium honen arima bebai. Baina banaren ganetik gaur geure konbidatua da Joseba Agirre Azkuenaga. Egunon, Joseba? Bai, egunon. Lantzagoz? Unibertsitatean jadanik. Unibertsitatean horreri behekin beha jakolako, esaten izan dugu atarian, horre irakasle beharrak egiten duzu zala, ezta? Bai, antxe da. Eta horrez gainera, simposiuma be aurrera ataraten duzu? Bai, urteko ekintza bidetariko bat dugu berau. Hemen udaleko kultura eta hezkuntza saila bea aitatuko dugu, Bidebarrietako egoitza horretako hitzordua beronek be bideratzen daualako. 7 urte izango dira Maria Diaz de Haro Bilboko Fundazioa agiri zaharra onartu eta agiri barriztatua agindu ebala. Horretan bere alazartuko gara Joseba, baina hau ez da lehenengoa eta ez da azkenengoa 14. da eta danak daukazu ez jasota ez da? Bai, guk bilkura hori, biltzar hori, batzar hori egiten dugunean, ostean danak bertan egiten dien hitzaldiak Bidebarrieta aldizkarian argitartzen ditugu. Ez guztia, baina gehienak bai. Orduan apurka Bilboren inguruko gaiak hortxe jasota geratuko dira, ez da? Nik ezak eta apurka baduan biribilduz. Une honetan, Bilboko historiari buruz, inok zelango informazioarik edo gureko baleu, aldizkari honetara jo beharra dauko. Aldizkari hau, ikerketa zentzu bat egaz burutzen dugu, da batez be, Bilbo eta Bilbo aldea gehiago ezagutzeko egiten dira ikerketa hauek. Hori da helburua, hazikeratik daukazuen helburua? Bai, hazikeran hasi ginen lehenengo, Bilbon ganien ikerketak itxi zegoela eta sakondu beharrakoa zegoen, da holan apurka azken 16 urteetan ikerlari talde bat zela baite eginen da biribildu egin gara, da, geure egin beharra da, edo gure egiteko teko da, iraganean hausnatu, baina baita ere gaur eguneko Bilbo aldeeko arazoetan ere hausnarketak egiten ditugu.
Eta gaiak asko izan leiteke, ezta? Gauzea oso zabala da, eta gero eta zabalago gatzago izaten da aukeraketea egitea. Zelan egiten dozuen bidea? Hau da, simposiuma, Joseba, zelan antolatzen dozue prozesuaz, esango zeuzkigu zeu zertxu? Maria, ikerlari batentzako ez dago gai zabalik. Beti dago gaiak zertaz eginez gero, zertaz pentseu eta zertaz ikertu. Zertik, gai batek beste batek hartzen zitu. Da, holan loturak egiten dira. Bai, eremua mugatua dago Bilbo eta Bilboaldea da gurea. Eta gero urterik urtera, geure artean pentsatzen dugu, zein izango da gai monografikoa. Aurten adibidez, Bilboaldean da Bilbon bizi izan diren personak. Maria Díaz de Haro habia puntutzat harturik. Orduan biografi gogoetak izango dira, da gero persona konkretuen inguruan alako azterketak egingo ditugu. Da gero taldea barristatu egin gara, jende gazteago ezartu da, eta bide barretako aldizkarian, aldizkarien inguruan hor biltzen gara, eta aldizkaritik abiatzen gara gai barriak eginez. Da gero baita, erozerango kaiat aldizkarien hartzen dira, jakina aldizkarien publikatzeko gaur egunean guk ebaluazio sistema bat egiten dugu, edo zein aldizkari zientifiko egiten duen moduan. Bai. Parte hartzaileak, izlariak nortuk izango dira, Joseba? Generalean izaten dira ikerketa munduan, dauzena, ez bakarrik unibertsitatekoak, kanpokoak bai, ostanteko biharretan dabizenak, baina salerasun badaukenak, da ikerkuntzarako joera daukenak, hemen daukide balako aukera bat. Beraz, definizio izango litzateke Bilbo, da Bilbo ingurua, da Bilbo aldeaz, kezka ikerketa gogo dagoen personak biltzen gara olako simposietan. Zazpireun urte izango dirala esaten izan dugu Maria Díaz de Haro Bilboko Fundazio agiri zaharra onartu eta agiri barriztatua agindu ebala. Honetaz zer dakigu, Joseba? Nire esan nazer diaroan aditua, baina hortaz egongo da itzaldi bat, Lukasek emango duena, bertan hortaz izango ditu beren gogoetak. Berez, Bilbo Fundazioa hori da alako nortasun juridiko bat lortzeko bertako biztanleentzat da nortasun juridiko berezia, kartapuebla moduko bat, kartapuebla edo eskubide gutun edo eskubide karta bat egiten zen. Da, aurretik jentea Bilbon portua zegoen da bizi zen, horrekin zer lortzen zen balako indar berezi bat bertakoentzako ez. Da Maria Díaz de Haro 1930ean barriztatu egin eban aurrekoa onartuz eta zer esan gura dago, hor badago zolako lehengo eskubideak onartu egiten dituela 1300ean jasotakoak bertako biztanleentzat eta bertara bizitzen doazenentzat, Bilbo zazpikaletara esango duke. Da horren gainera artilea, gaztelako artilea, iparraldeko hirietarantza egoteko transporte lana izaten zen, Bermio zen orduan portu nagusia, da 1330ean Maria Díaz de Haro agintzen dago, mandatariek eta mandoz ezerozenak gaztelatik, Bermiora orduko Bilbotik igaro behar dela. Orduan Bilbotik igaro behar baeben, Bilbotik Bermiora beste egun bateko bidaia zegoen, da azkenean gertatu zen Bilbo gelditzea, Bilboko portua, holan indartu izan, Bermio zeuden merretariak eta asko Bilbo aldatu ziren.
Hori txatal bat, karta honetan badago beste kontu batzuk, jurisdizioan ganean, nondik norako zabalgunean, baina etorkizunetik edo gaur egunetik begiratuta behar bada horrek bai izan eban eragin nabarmena Bilboren askundean. Egia esan horre gehiago sakondu geinke, ez da hori txapeltxu bat baino, ez da? Bai, nebetzen dut, hortan aditua gane islariak, azalpenak gehiago da sakon nago, da behar bada, gero horren inguruan ez da bai da behar ongo da, interpretazio batzuk dira, horren adian alako alkarrizketak bitu bertako gure horretan egiten ditugu. Bai, zezelaren edo otsailaren 17 eta 18 esan dugu, eta hor gehiago bea aztertuko da. Bai, nik azpimarratuko neuke beti konbite bat egiten dugu sarrera hitzaldi moduan, eta sarrera hitzaldiak ongoen amerikano batek emugo da, amerikano iritarra da dira, euskalduna holandabe, bebai, Joseba Zurraik antropologoak, eta emakumea eta iria, emakumea eta Bilbo aztertuko da. Sarrera hitzaldia horrengoan euskaraz izango da. Euskaraz egingo dugu beren sarrera hitzaldia. Nik uste, hitzaldi erakargarria izango da, interesantea, historia ikuspuntutik ezik, antropologo baten ikuspuntutik gai hori aztertuko dabelako. Da, emakume hartzen dago, Maria de Aroren omenez, Bilboko historian, emakume referentzi ugari dauzelako, Begoñako ama, eta horrelako ugari bizizan hori dira, portu guztietan gertatzen zen moduan, da Bilbon bebai. Mila 2010, bitarte zabala da hau eta honetarako aztergai batzuk behintzat finkatu beharko zendu esan. Garaikoak ez, da gehienak 18-20 inguru hitzaldiak izango dira, baina erdiarari buruz, modernari buruz badagoz, gero personaiak hartzen ditugu. Honekin guk ez dugu gaiak agortzen, azken batzean simposion bat alako akuilukada bat bada, etorkizuneko ikerlarintzako, gogoa daukienetako, abia puntu moduan izan daitzen ez. Bai. Era honetara, Bilbo bat, edo hainbat Bilbo ezagutzeko aukerea izaten da estandarbaldi guzti honetan. Bai, hiri bat, eta hiri metropolitano bat, Bilbodan modukoan, gune bat izan arren, eta izen bat hartu arren, beren barruan gero Bilbo ugari dagoz. Hori, eta horrengo kontu bakarrik, oinen urte, inberren urte, Bilbo aldean, eta Bilbo bertan zazpikal, eta bertan Bilbo ugari zeuden, uzeritik, giro desbardineko Bilbo zeudelako, gaur egunen agertzen diren moduan. Eta hor baita azpimarratu, Bilbo hiri euskalduna dala eta sala bai, ez hor etenbako jarduera bat, eta bertakoak euskaldunak ziren, eta euskarazko literatuak, zabala modukoak, eta
egon izan egin direla, eta horrepe, Bizenta Mongal Bilbon, abandon bizi zen. Hau da, horrek esan gura dago, Bilbon be, euskez pentsatu da produzitu, da asmatu egiten zala, da egiten dala. Joseba, etorriko gara zeurera, zein da zeure atala? Ni hain zuzen be, nire gaie da Bilbon, 19. mendean, nortasun kulturala, nortasun politikoaz, 19. mendearen hasian, zelako gogoetak zeuden, eta gero personai bat hartuko dut, orduko, izango benduke, buruzagi politiko zana Victor Luis Gaminde. Victor Luis Gamindek euskal nazionalitateari buruz idatzi eban, eta aurrerago be, San Franciscoko konbentua zelen astarloak eta baita be, euskaldunen nortasuna zelako izan behar zen, horako gogoetak egin ebezen. Eta ikuspuntu desberdinetik kezka horrek, Europako beste hiri eta herrialdetan moduan, Bilbon gertatu ziren, eta nik horrengoan Victor Luis Gaminde hartuko dut aztergai bere lanean euskal nazionalitatea da horrela mintatzen zen, nazionalidad baskonga da ere bintzen duerak, zer zan berantzako zelan ulertzen man, eta horrek eragin bai kulturgintzan da gero politika gintzan izan eban hori izango da nire gaia. Eta guzti hau prestatzeko zein iturritatik edan behar izan duzu, hemen ikerketa bat agodatzen betiz. Bai, babitu hor era guztitakoak batez da artxibokoak, baina kasu hauetan beti artxibo familiarrak, partikularrak izaten dira gai interesanteak, eta Gaminderen ondokoak badagoz, hemen legitxon da Jose Gerandi lagundu doz, informazio barriek jasoten da baita ere, holan familietan gorda egiten da, hau zago euren familiko personentzako, da euren arteko, da horrepe, hau informazioa be, aberaztu egin dago uste dut neure ikerketa hau da holan agertuko da argitartzen danean. Hori da, argitaratu egingo da, esan dugu zuzenean be, honen barri jasoteko ere dagoala, bide barrietara aurreratu edo parajetu ezkero. Azkok simposium honetan parte hartzeko gogoa altuko dau segurutik, batez be mundu honetan dabilena, baina edonorentzako moduko hitzordua da, Joseba? Arratzaldean da, arratzalde iluntzean, eta gero sarrera zabalik dago, libre da sarrera, da norberak ikusiko dago, esan gauza batzuk ezagunago izango ditu, berda beste batzuk ezagin horren beste, da aukera da gero, ikerlarien arteko topaketa bat izango dalako. Zau da, noizean behin, urtean behin, edo, geure artean egiten dugun topaketa bat, eta giro hori, ikasle barrientzat, ikerketak topatzen da bizenentzat, edo ikerketa egin beharra da benentzat, aukera bat eduguz, zalantza barik.
Eta gero ostean, liburua zenbat denporara ataratzen duzu, plazaratzen duzu? Guk liburua ez dugu ataratzen, guk aldizkaria ataratzen dugu. Aldizkaria esan gure, bai. Bidebarret aldizkaria, 20. alea, orain hile batzuk argitaratu genduen, eta 21. alea argitaratuko dugu, aurten izango da. Nik bentsate dut, Goienean edo atarako dugula, argitaratuko dela aldizkariaren 21. alea. Ioko gureko baleu, aldizkaria, bide barretara joatea dago eta gero liburunetan be zabaltzen da. Bai, ni liburu deitzen dut beti, aldizkaria da izen, baina formatuagaz, hor badago nondik ibili, badago non gozatu. Oso, no? Honetan itxiko dugu kontua, Joseba, ez dakite tintontzian ezerritxi dugun, zuk zeuk ezer azpimarratu gurako zenskigun? Beira, oraingoan aukeratu dugun ez euskaraz izango da sarrera hitzaldia. Bai. Da, Urrunetik etorko da Israia bai, ez? Renotik etorko da. Atlantikoa zeharkatu beharko da? Orduan, bai, nahi dauke, da ganera, seguru hitzaldi interesgarria izango dela, goi mailakoa. Ingles egiteko gaitasune jakina badeko irakasleak, baina euskaraz egingo da. Da, goi mailako hitzaldi esenik Joseba Zurikaena, nik uste dut merezi deula bitxinez lehenengo hitzaldira badabe, beste badik, kuriosidade gaitik, eta ezagutza sakontzeko Bilboko iraganean mereziko leukela jotea sarrera hitzaldira 17 eguestenien. Alik ondoen bizi eta laster arte. Bardin, ezkerrik asko zeuri. Sinposiuma Zestelaren, Otsailaren 17 eta 18. 14. Sinposiuma Bilbotarrak historian barrena 1310-2010 Maria Diaz de Aroren garaitik gaur egun arte. Itzordua ipinita dago, aztergaiak esaten izan dugu zeintzuk izango diren. Eta gonbidapena be luzatu desku Joseba Agirre Azkuenagak. Badakizuen doinuz agurtuko zaituegu beste behin. Eta Bizkaian geratuko gara musika aukeratzerakoan oskorregaz datorrelako Bizkaipurri. Gero arte eta ondo izan. Herriendako gizon bat ministru ezakutena, txikia txoka azian datan osoa berazadana, azio asko haurie da adin argido gizona, entzuten dixedeko bedorrek dalako gizon duzena, jakitxuritxe gerazideutoz guruko ure guztize, errezketa guadala dirudi bere soñeko gaztize, orduak berde mibile daukainera bizarturize, Benona birudizenak, etorrei bere legizek. Ganintzan Madrilera, bai etorri bere. Hangon eskatotxuak ena beni maite. Hangon eskatotxuak maite madenean. Raiezatuko nasei komendu batean. Kerizak eldu dira bai kanalekoa, trapu punta luzeak bai angelukoa, gara garrikoak nasiko aldekoa,
Abarka mantazale bai izazerkoa jauna matxango izena matxango neure aita eta amarena gugara marakaibon guztizko nobliak kakau eta azukre askoren jaudiak guztizko nobliak heldu ginian bada geulekeiora hiru urte osuak laster dira hemen saldu ninduen betiko esklaba hainkusten abade bat zot neure ugazaba betiko esklaba zertara bada entzunei da behara tondurrara laizzer joango dira zazpibarkukara entzunindo azala ubideko herrira ikaratu dira alkarren izinok sartuko ete dira Carrioko eskandio Baizarrito dira Carrioko eskandio Baizarrito dira Carrioko eskandio Baizarrito dira Batzuek ditudu zakara Aitzen lemoten gatoz herri honetara Aeroplanuan joateko asmuetan gara Bihar urtetzen dugu Ameriketara Aparatu haueien urte bian lana Hontan gastatu dugu geure diru dana Biderako ere berri bihar dugu jana Horreatik eskatzen dugu herria zoana Biderako ere